Nezeina zen, miren, ondarrotarra, baina Bartzelonan bizi nazena. Ne jonitzen Katalunia ondala 34 urte. Biharren bertan hasi, hemen estu izan eban Gasteizen, baina hemen ezaguan biharrik ondion. Eta bertan jonitzen. Bertan eguazen gauza barrixak eta vanguardako gauzak. Nire asmuzen urte 2-3 urte bertan egon, ikasi biharra etzen, gero ona etorri eta hemen hasi, baina gauza komplikaten etzen diz eta on prozes esaten gakona, problemi izan zen, han egon zin elezinoi batzuk, estatuto barri bat etxeko. Orduan Kataluniak esan ban, estatuto bane banela. Madridea jasan eta Madrideken ban eguneko 80 baixe. Orduan jenti, kabreaten hasi zen, nire akorduz lehenguko manifestazioa handiz izan zena, Julioan, 2010 izan zen, hango presidente guztik, baina ez presidente bakarrik gobernunak, parlamentuko presidente guzti, politiko guzti, bardin jotzen, eskerrekuk, eskumakuk, zurixa baltzak izan, danak, ze enben gauza bat, Madriden ez binea, enben gauza bat hartu eta moztu, jentik apartabanin zelako izan bizan. Antxe izan zen, problemi. Gauza ezberdinak izan zen, legezen entzan, fulerruta esaten dana, bide bat, esan ben, engeuen duenela, lehen ekusi nahi bagen duen independentzi bat, zelako independentzi zen egin duen, eta orduan erreferendun batein. Pentsat esan erreferenduna baietza urteten baban, beste bide batetxe, beste fulerruta batetxe, prozes konstituen esaten dana, esati, zelan izan berizen gure legik, zelan nahi duen, Orduan, karo, hemen izan da, aldazkerian dixezean apartagendun esaten bai, Republika bat nahi dugu, gebre gobernu nahi dugu euki, gebre legi nahi dugu euki, baina ez gendune kontaten, ez gendune pentsaten, bertan zen, Madridek olakorrea zinoi eukiko bala, dana kontra esati, ez berbeik etxi, orduan gauzak aldatu endiez hemen, Referenduna importante izan zen, jentintzako, jentik baek izenelako zer iso zen etxea. Nintzako beste momentu biraz, harinagoa bebai, importantia dizena, nouene, oza, 9 de noviembre, izan zaren lehenguko aldiz jentik urtetik alea, urtetik botatea, jakinle esanela legi, ze legez hasi izan bizan referendune Madridik ez balagaten, orduan konsulta bat izango zen, Madridik ez balagaten eta orduan izango zen galdera bat etxi. Baina 2 milioi pertsona baino gixaua gurten gendun. Hasi izan zen, importante ze antxe izan zen jentik esati, bai, nahi du gure independentzixe, nahi du gure gobernu bat euki, nahi du gure republiki, hasi izan zen, importantiena. Bakarrik, ian bata, gexau egusten dela. Eta gero beste egun bata nitzako ilan baten lako xe importante erana, izan zen iraian 20an, jentik kalea urten baten, eguazten baten, goizeko 8etan, jentik diarrein esaten, konselleriak daz hartzen, da jentik biharren da eguazten batzen, goizeko 8etan, goizeko 9etan, milak eta mila pertsona kalea urteti biharra lagata. Hasi izan zen, lehenguko mobilizazioa handik aurrea erosen zeinke. Zainak horreten az, goizeko 9etan bertan gehuazen esaten zeo gertakora ez daki hau zer, goizeko ordu bisak arte egon ginen. 40.000 pertsona horretxetxita jorde bisak hartzelan. Hasi izan zen bebai, egun handizek, gero ian bata, handi demasa izan zen, bai. Baina beste egun biaren jago egon da eguazen. Orduan, ian batatik aurrea nahi duzun guzti. Gero agerturik koskak eta problemak. Ez da arraza. Baina horretan konsignak ardi eukirou, da askotan bi horre eukirou. Ian batin be, jenti preparaten egon ginanen, danok enjou kurtzuk, ez pentsate gure, baina danok enjou kurtzuk jakitzeko zelan defensa pazifikean birouen, Osa, milek eta pertsonak kurtzuken jo, bakotxe berana hausokan, ero CDR-etan, ero nun, jakitzeko zelan epene berazen, zelan baketzun, sekule ez dagoena erantzunik violento egemon ber, da hori ondo irakutsitzegaz.
baki haue bai, askotan odolberuak hauela. Odolberuak hauenak, ez? Atxengaz bizkat separaten jentiai konsignataka, o jenti xilikioteko baki hau infiltrau askoak hauena, bai. Entziran, usain hartzen duguenen infiltrau hauena geure konsignataka hau zerren birauen, isildu, danai bulti, emon, osea, erakutsi zen jan iserren baik, ez? Orduan, horrek gauza guztiok ikasin jau, alan dabe, baki hau, odolberu zer da neukitzi. Baina, egun batzutan, bilurre eukileike, lehengukun, bilurre eukileike, zeo ze pasati. Hon ez da hori beldurrik, ez? Beste nion zeanin delegazio aurrin be, kontenedorrak eta botabenik eta entziran, aikixen, esanela CDR-ko jentiero, ez, infiltrau zinela, gero erretratukata eta konforma esan, ez? Baina, separan biriz. Horretan, on bilurrik ez da, euki izan dugu, euki izan dugu, esaten gero eta geixa. Baina, horren bilurrik ez da, ze bakia horirana, gure handi itxasune. Pentsa ondala, 3 urtetik, diru kontrolatak hauela, askatasune diruaz etortzen da. Gustaten gazkuero ez, baina, askatasun gauza asko diruaz etzen da, ez bakarri legitzin. Orduan hori kontu neuki bide, ondi ez da bez soltako kontrola dirune, da ordu hori lotu etxezku. Segun ongoaztin, gobernu zelan etzen dan eta konseieritan sartzen dizen, ikusi birizelako gauza txarra sortzia bete nire ditxu zen, ze kalte askora hainbeste jentera 200 lagundaz despediute, atzea juleike, biharrea, jakin gauza zelan da zen, zerre leiken zen, eta hasi lege batzuk ja aprobatara zenak, aurrea bota leiken. Ez da izango erraza, gobernu legez guke elezin utxan ezagen duen, lehenako gobernu egin genuen, restituiu, lehenko gobernu inon ez da, batzuk hartzelan daz, beste kanpon daz. Hori gatzi izango da, horrek zen edo esan autonomiko izango dela, seguruti bai, lehen sartuen bikoriz, baina gero segun zer zelan planteaten daben gauzak, errepublik izango da, ero autonomiko izango da. Hemen auska asko hazikoriz, da partidu handi txakurtzeraz auskal. Ze batzuk nahi dabe aurrea bota esan, bueno, min geixan gauzkuz, 3-4 geixak hartzela jongoriz, kalte geixa esku, bueno, sigi aurrea, ez? Beste batzuk prudentia nahi dabe izan, esan ez, min asko hartu dugu, eta geldisa junbidaz, ez? Han esaten dana peixalko ba, ez? Otzara neukitzi arraine, gauza segurazki ezin oso zeuki. Nik usten dut on azte gitxixan ikusiko guela, non ditu zen. Ongo aztin, konformara gobernu. Ikusiko dabe, departamento bakotxan zerkalte ingeran. Segun zelan planteaten daben, biharra horrengoku, baina hori azte bete, bi azte biotau. Jakitzeko, zelan planteako daben, jakin gora. Autonomiku bara, ala bidietzen gazena, republikako gauzak etxeko, ez? Jakin berde, legi paratarazena, ingo baliz aurrea bota. Horretxeaz, jakin gora, baina denpore behar dugu, onpentsa bai, Madriden gauzak aldatu izenetik, Madridek zelan planteaten daben gauzak, Kataluniako, gauza batzuk aldatu leik ez, ero injartzua izan, ero flexibilidade izan, hori Madride lagabirau, zeo ze etxen ero ez, eta segun zer lagaten daben, Katalunian gauza bat ero bestien gora. Txarto. Ondala, azte birutik txartua gainea. Presupuestuko aprobari zenak eta txarto, bertan egon gazen euskaldunak, lagunak euskaldunak eta bagaz da baino ben batzen gaz, gatzi izan da ongo aztik, ze urte asko daruenak beti irakusten egon gaz. Guzelako gazen, berbiak hauela, jente hona gazela, noblotik esaten dara, euskaldun hona. Da, zeure bizitza guztien egun zatz hori irakusten. Etorten da partido bat eta gauza bat nahi da belako, berbi galtzen dau, berba importanti, esati egunde 55. Ba eguan bitxarten, isi ez benela engo, guzur izan da hori.
Si quieres grano, Aitor, te dejaré mi tractor. Es lo único que se me ocurre a estas horas de la tarde. Orduan, euskaldun batek guzurra esati, oza, ez zilik buru neuki hori, ez zilik, nik hauskan behona, bertako jentia, ez esaten, behatu euskalduna ez parkatu, euskalduna ez, partidu bat egin jau, alderdi bat egin jau hori, euskaldunok ez dugu egin, nire berbide, ez, beti izango da, gogorra esan da. Aspaldi izan, ebizen bebai gauzak ez argi eukitzen, ze, karo, legez lehen esan duguena, diru eukitze, bakiago askatasune areinago etorreleikena. Euskal Herrian dakagoenetik diru, ze geure diputazioetak eta gero kontzertuak hauenetik, orduan da esaten, bai, Euskalduna gure iztozkula onduko, ez? Ebra diruak arrelako eta guk ondion ez dakagoelako. Orduan, horretan kezki beti onda, ez? Lehena, gu ginana, bai, Euskaldunak, beti izangoaz, ez? Lagunak eta naixarrebak, azkanengoko hilitan, astetan gogorra esan da, Gero eta gogorra esan gara, baina usten dute buelte mongola da. Horretan, beti erakutziko zer da, erakutziko alderdi bat izan dela, enjabena, ez Euskaldun guztik.